Kaixo ukelele zale maitiok, kortaturen sarri-sarri ukelelez jotzen ikasi nahi? Guazen ba! Beno ba, hartu ukelelea? Ondo afinatuta dagoen ikusi? Ondo afinatuta ez badago, ondo afinatu, eta guazen erritmoa eta akordeak ikustera. Sarri-sarri jotzeko ska edo re erritmoak erabili ditugu. Modu asko daude horiek jotzeko, baina neukonakoa proposatuko dizuet. Lehendabizi, beruntz kolpe seko bat emotea, eta berehala, bi kolpe normal goruntz horrela. Kolpea egitea, hasieran ez da oso erraza, baina teknika honakoa da. Beruntz seko-seko kolpea emon, eta eskumuturrarekin bira bat eginez, berehala, ari guztiak blokeatzea, horrela. Apurtxo bat praktikatu eta presaudenean ona bueltatu akordeak zintzuk diren ikustera. Abesti honetan 3 akorde baino ez daude. Do maior, fa maior eta sol zazpigarrena. Do maior egiteko 3. atzamarra 3. trastian jarri beheko arian, horrela. Fa maior egiteko lehendabiziko atzamarra 2. arian jarri lehendabiziko trastian, eta 2. atzamarra 2. trastian jarri goiko arian, horrela. Sol zazpigarrena egiteko lehendabiziko atzamarra lehendabiziko trastian jarri 2. arian, 2. atzamarra 2. trastian 3. arian, eta 3. atzamarra 2. trastian beheko arian, horrela. Benoa, erritmoa ezagutzen dugu, akordeak ere badakizkigu, eta orain abestearekin hasteko ordua aldu zaigu ezta? Hartu ukelelea, lehendabizi estrofarekin hasiko gara. Estrofan 3 akordeak erabiliko ditugu honako ordenean. Do maior, fa maior eta sol zazpigarrena, horrela. Ez dakiz zer pasatzen den azken aldi hontan, jende hasi dela dantzatzen sarritan. Zerbait ikusteko adubi falta direlako rekuento generalean. Leloarekin antzeko zeo zer egingo dugu, baina ordena zertxobait aldatuko dugu. Do maior, sol zazpigarrena, eta fa maior erabiliko ditugu orden horretan, berriz ere do maiorrekin bukatzeko. Horrela. Sarri, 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 bibatu. Beno ba, ukelele zale maitiok, hori da dena. Tutorela gustatu zaizuela, espero dut. Alabada mesedez, sakatu da txegit botoia eta partekatu lagunekin. Zeo zer esan nahi baduzue, lasai idatzi iruzkinetan. Ongi izan eta primeran pasa ukelelearekin. Aio!